Ikus daiteken moduan, beste bi marra gorri ipini ditugu, eta beste bi fantasiazko pertsonai. Horrelakatuak, 3 galdera erantzungo ditu pantaila honetan. Azkenekoan alegia. Katuak beraz, esan bezala, eskuin ezker, gora eta bera egiteko aukera izango du. Hasiera batean, lehen marra ukitu arte. Eta lehen marra ukitzen duen unean, lehen galdera egingo dio fantasiazko pertsonai berdeak. Lau galdetu bat mezua jasotzen duelako. Baina kasu horretan, galdera zen da, eta nola jakingo dugu, pantaila den eszenatokia aldatuz. Horretarako, eszenatoki bera, baina irudi batekin txertatu dugu. Eta horrela, jolasen ari denak hori ikusi eta erantzuteko aukera izango du. Erantzuna guk hemen ezarritakoarekin bat baldin badator, oso ondo jarraitu bidea dugu, eta lau pantaila jarraitu bat mezua jasoko dugu, bigarren marrera jarraitu ahal izateko. Baina, erantzuna ez bada zuzena, bizitza galtzeaz gain, irterak mezu bat emango digu. Galdera hori erantzuten berriro saiatzea. Beti ere, bizitzak baldin baditugu. Hau da, bizitzak ez bada berdin zerora, aukera izango dugu erantzuteko. Zero, hor, bizitzak, eta hori. Ez bada, zer esango digu? Zer esango digu sarrerak? Saiatu. Berriro, galdera, erantzuten. Eta bizitzak zero badira, berriro ere hemengo mezu bera jasoko dugu. Mok, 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 eta jarraian gehimogu. Hoi ba. Kanpoan jodu, ea oraingoan uzten digun. Hemen txorrela zarrita. Eta pentsatuz gero erantzun zuzena sartu dugula, esan bezala katuak jarraitu bat mezua jasotzen duenean, bigarren marrara raino ibi. Bestela ez, eta ikusten dezuten bezala, behin eta berriz programa bera goean izan beharrekoa da, gauza guztiak desagertu behar dutela. Eta irabaziz gero